Kaixo arratsaldeon, hola, buenas tardes, ongi etorri, ba, solasaldi, bueno, ez da solasaldi izango, baizik eta aurkezpen txiki bat. Hasi baino lehen, ustut prentzan agertu dela euskeraz izango zala, neri berdin zaite euskeraz edo erderaz egitea, decía que antes de comenzar esta pequeña charla aclaratoria, creo que en algunos medios de comunicación ha parecido que iba a ser en euskera, a mí me da exactamente igual hacer en euskera, en erdera, lo que prefiráis. Está aquí. Si hay alguien que no entienda euskera, que me diga, bye. Entonces, no sé si preferís que lo hagan en euskera o preferís que lo hagan... No, bueno, bestela zaituko naiz euskera. Euskera egiten, eta momentu zaz bat duen, zerbait ulertzen, si alguna cosa no entiendes, me comentas, o intentaré hacer, aunque sea elebiduna. Bueno, gaur, egia esan, hemen emango dana ez da hitzaldi bat, ez da sola zaldi bat, baizik eta ideia da aurkeztia zertan datzan udalak bultzatzen ari dan kanpaina. Bai, ideia da, hemen Donostian biltzen dan hondakinen arteko bi hondakinan nunbait bereiztea, eta bota inberrian besteakin nahazita, ba, bisat bereizi, besti irten bide bat emateko alde batetikan, eta gero, ba, batez ere ingurumen impactua txikiagoa izateko. Eta zein dan lortu nahi dan emaitza, cuál es un poco el objetivo? Pues el objetivo es, precisamente, en 2016, reducir la cantidad aumentar la cantidad de material que se recicla, que se separa. Bai? Gaur egun, gutxi gora, estimatzen da, zaborraren euneko geita mabia da okerrezpanago, bereizten dugu. Honek esan nahi du, guk sortzen dugun zaborra edo hondakien artean, bakarrikan euneko hogeita marra bereizten dugu, papera, beira, pilak, plastikoa, hori da, ontziak eta lako aluminio eta edana, enbases, hori da, ontziak. Horretaz aparte, beste guzia nahazi egiten da, nahaztu egiten da, eta dana batera juten da, deitzen zaio frakzion retxazo edo resto, bai? Ideia da, hori honi buelta ematia, eta bereizten dana, klasifikatzen dana berziklatzeko edo beste irtenbide bat emateko, eguneko irurogeia izatia. Horretarako, zein dan bide zuzeena? Harakatzen baldin badugu zapor poltza, si nos fijamos un poco en el contenido de la bolsa, de los residuos que lleva, pues prácticamente el 40% es materia orgánica, bai? Iai erdila, materia organikoa da. Egin pixka eta azterketa, eta arekatzen baldin badugu, normalan botatzen dugu, janariaren sobrak edo batez ere gauza gehiena dira materia organikoa, bioresidua ditzen dena, bioondakina ditzen dena. Orduan, onena, metodo azkarrena nunbait harintzeko alako zakarpoltza da, kentzea hortikan materia organika hau eta beste nunbaitea eramatia. Aukera asko daude materia organika honekin gauzak egiteko, bai? Leku batzutan egiten dena biodigestioa esaten dena, bai? Azkenean nastutzen da beste elementuekin eta hortikan gaza ateratzen da. Gaz hau erabiltzen da kaldera batzuk piztutzeko eta orduan turbina martzen jartzen da eta hortikan elektrizitatea sortzen da. Hemen Donostian erabaki dena izan da komposte egitea. Eta kompost da sustrato mota bat eta bueltatzen da irira, alde batetikan parterre eta lorategietan erabiltzeko edo saltzen da nekazaritza industrian edo ekoizpenean enmienda organika bezala. Hau da, Donostian erabaki dan, Donostian eta Gipuzkoan egingo dena, eta horretarako azpiegiturak egingo dira, kompost planta ezberdinak egingo dira, egiten nahi dira, materia organika guzti hau bihurtzeko komposta. En lugar de utilizar esta materia organika para otros formas de producción, lo que se va a utilizar es para hacer este compost, que se llama, que es una especie de substrato, que se utiliza como enmienda orgánica en jardinería y o en agricultura. Gaur egun planta bakarra dago Azpeitin, baina beste bi haundia sortuko dira, eraikitzen nahi dira. Bata dago egongo da Bergaran eta beste egongo dan Zubietan. Eta nola egingo da? Kalean kokatuko dira ontzi marroi famatu hauek, jungo dira kokatzen, auzo batzuetan ja kokatuta daude, Amaran aldez aurretik kokatu zian, grosen ere, eta horretikan fase piloton gaude, baina pixkanaka jungo da zabaltzen beste auzoetara. Horre ikusten da, erdialdean ere jarriko dela, egian ere jarriko dira, jartzen nahi dira, eta pixkanaka beste auzoetara, Ategorrieta, Antiguo, Miracruz, eta lako auzoetara jungo dira. Eta azkenian ikusiko dira, Donosti
fase hontan, lehendabiziko kanpaina hontan, Donostiko kale ez guztietan, baina gehienetan, egongo diala edukiontziak. Zenbat? Ba, 450. Hoy día kokatuko dian edukiontziak, bai? Gaur egun Agrosen eta Amaran zian okerrezpanago 80 asko jota hortigen inguru, fase pilota, intzineko fase pilotu hontan, baina ikusten dezutenez, ba, nahiko joko da kopurua. Edukiontzi marroi hauek bereziak izango dira, ez dira lehen zian bezala. Bueno, izango dira antzekoak, pixka txikiagoa eta formare pixka desberdin izango da, tendrá una forma un poco diferente, pero la principal característica es que van a abrirse no con una llave física, ez? Hain arte izan zen, alako giltza, metalesko giltza batekin. Mendik horrela, erabiliko dira txartel magnetikoak. Ditzen dira tarjetas de proximidad, zuk hurbiltzen duzu, eta kontenedora bera irekitzen da, eta orduan irekitzen duzu tapa, eta botatzen duzu, bota behar desuna. Zergatikan, elementu honekin, chip honekin edo bueno, memoria digital honekin, lortzen dena jakitia zenbat aldiz irekitzen da, eta horretikan, kontatuko dean, udalak jakingo du, nunbait, zenbat erabiltzen da kaleko kontenedore bakoitzak. Gehiago jartzeko, edo kentzeko gutxi erabiltzen dianak, edo inzentibatzeko, edo bultzatzeko leku zehaz baten, edo etorkizunean aldatzen baldin bada ordenantza, ba, ikusteko, ba, ze etekin ekonomikoak atera daitezke, edo eskaini daitezke erabiltzaileei. Baina ideia da, ez kontrola, baina bai informazio guztia izateko, jakiteko zenbat eta nola erabiltzen dian kontenedoreak. Hoi da batez ere aldaketa nagusia aurreko sistemarekin konparatuta. Bueno, zer egin behar da? Segurazki, jaso dezue, segurazki jaso dezue alako folleto bat etxean. Buzoi guztietan, eskatu da, eta lortu ez badezute, segurazki hor kanpoan utzi ditugu gehiago, hor hartu lazai, zino alabe recibioen kasa. Eta aurreko fasean izen eman da baldin bat zinaten, segurazki jaso dezue ere txartela. Hala ez bada, berria baldin bat zehazte proiektu honetan edo kanpaina honetan, izena eman behar dezue, eta hor dun, izena ematerakoan gero ikusik dugu nola, jasoko ezue etxean, alde batetik anfoietoa, baina, bueno, segura eskila jaso daude, jasoko ezute alako kubo bat, plastikozko kubo bat, ez da berezia, horretarako da, eta gero jasoko ezute ere poltsak. Ez dia plastikozko poltsak. Son unas bolsas especiales, se llaman bolsas compostables. Ez dia biodegradableak, dia compostables. Hortikan, badago, bueno, komertzio bado de denda batzuk ez da dutela, bueno, poltsa hau da biodegradablea, hartu eta nahi behar bota, azkenean naturan desegingo da. Poltsa hauek ez dia biodegradable, bueno, badia, baina dia kompostable. Zer esan nahi duen, egin dia patatakin edo artobarekin edo sojarekin edo bambukin, eta orduan, kontrolatuta dago zenba denbora behar dan hau desegiteko. Eta horretarako erabiltzen dira komposteiteko. Poltsa biodegradable edo plastikozko poltsa edo paperezko poltsa bota ezkeo, denbora gehiago egongo da desegiteko. Eta hor dun komposta ondo inbiarrean, behar dan denboran, horre ongo dira matira batzut ditzen dira impropios. Hor dun bakarrekan erabili behar dira alako poltsak. Hau da, duela astebete bat, egindako argazki bat, Grosen, bai? Hor ikusten dira, daudela poltsak, behar dian poltsak, horre biodegradable, jaltzen du, kompostable, marroia, hau da, udalak doan banatzen ditun poltsak, eta pertsona batek bota du, ba, Super BM edo ez dakit, plastiko poltsa bat. Hau gaizki dago. Hau bota ezkeo, segurazki kompostaren kalitatea, segurazki ez, kompostaren kalitatea jeitsiko dela, pilo bat. Orduan, poltsa bat bota ezkeo, operarioak segurazki kenduko du hortikan. Baina, poltsa asko bota ezkeo, edo beira bota ezkeo, edo beste elementu bota ezkeo, azkenian kontenedore osua kanpora jungo da, eta sistematik etarako da. Orduan, jende askoren esfortzua edo alegina galdu ingo da. Horretekan da importantea bakarrekan alako poltsak erabiltzea. Ez dago problemik, poltsa hauek doainik dira. Kostatzen dute dirua, baina udalak doainik banatzen ditu, ba, kampaina honetan parte hartzen duten egin. Son bolsas que exclusivamente hay que utilizar estas, las compostables. No se puede utilizar ningún otro tipo de bolsas. Y son bolsas que el ayuntamiento va a poner los medios para repartir entre todas las personas que se
apunten a esta campaña, que se apunten a este proyecto. Nun egongo dira kontenedoreak, batzuk ja jarrita daude, baina gehiago jarriko dira amaran. Nun jarriko dira? Bueno, ba, hemen daude kale guztiak, nun kokatuko dira, 51, bai? 51 kontenedorez, kolokatu dira batzuk, beste batzuk jongo dira kolokatzen, pixkanaka, baina ideia da, hiri osoan, ustaia baino lehen, banatute egotea kontenedore guztiak. Bueno, hemen ikusi zute letrazko daola, errezago da ikustea mapa hontan. Punto marroi bakoitza, kaleku edukiontzi bat da, orduan zuen etxetik gertu aurkituko zuen bat. Egin da, pixka bat, populazioaren dentsitatea ikusita. Bai? Batez ere, azkenean oreka lortu behar da, ezin da jarri mila eta mila kontenedore, leku publikoa dela, kalea, espazio publikoa delako, eta hor badaude beste erabilpenak. Orduan jarri dira kontenedoreak gutxi gorara populazioa ikusten. Baina, kanpaina hontan, azkenean, da, lehendabiziko fasea, orduan ikusten baldin bada erabilpena oso handia dela, egingo den izango da, pixkanak kontenedore gehiago jarri edo mugitu egokitzeko errealitatera. Hau da, azkenien da, teknikariek aurreikusitako plana. Proiektuaren garatzen dan einean, jungo dira gehiago kolokatzen edo mugitzen lekuz. Eta poltsak, nola lortuko dira? Bueno, oain arte, proiektu hauetan parte hartu baldin badezute, joen arte, jun behar zean leku zehatz batera eta neskatu. Eta horren arabera, ematen dizute, bi edo hiru poltsa edo alako rolloak. Hemendik aurrera, jarriko dira, bendin makinek antzeko aparatuak. Kafea edo patata prejituak ematen duten alako makinak. Eta jarriko dira, segurazki, hilabete urrengoan maiatzan, apirilan ez, obviamente. Eta jarriko dira leku, irian zehar, leku espezifiko batzutan, izango dira udal eraikinean, udal ekipamentuetan. Zein behar da? Txartelarekin, junarea, urbildu txartela, kontenedoren bezalaxe, eta makinak emango dizu bibroio. Bukatzen zaizkizunean poltsak, jun berriro, urbildu txartela, eta beste bibroio engo dira. Printzipioz, ez dezu horre hongo dira bi poltsa motak, txikiak, normalak, etxekuak, eta gero koizle ertainentzako, hau da, lorategiak, ebarkatu loradendak edo frutadendak eta supermerkatuak alako entzako, beste batzuk asko zaundilagoak, lasai ez dago problemik. Zuek zuen txartela pasatzerakoan, emango dizuete, rollo bat edo bi rollo, ez dago inolako problemik. Tarjetak esaten dio makinari zenbat bota behar duen, zuek ez dezute ezer ikutu behar, makina berak emango dizu. Bale, nun egongo dira kokatuta, bueno, makina hauek egongo dira hiri osoan, egongo dira kokatuta leku ezberdinetan, baina gertuenak egongo dira Ernest Juken, eta Morlansen dagoen udal eraikinan ere printzipioz. Baina, Gorrozen egongo dira beste batzuk, Aldezarrean, Erdigunean egongo dira beste batzuk. Eta txartel honekin, ireki dezakezue, lortu dezakezue, ditzakezue poltsak edozein makinan. Are gehiago, edozein kontenedorea ireki dezakezue tarjetakin. Zue jun berdin zaite, lanagatik interesantiago zaizue, Groseko kontenedore batean botatzia, edo justu egun batean ez dakizute bidei bat, jun zaitezkete beste batera, eta hanklik, eta irekitzen da edozein momentutan. Gainera, 124 ordutan. Edozein momentutan bota daiteke poltsa edozein kontenedorean. Tarjeta berak esango dio irekitzeko, eta sistema informatikoa jasoko du nun bota dezun. Ez dago inolako problemik, ez dago, ez berdin dio, nun bota, gauza da botatzia. Bai, 124 ordutan. Ez, beste kontenedoreak bai badakate, berdeak, ez nahi, frakzion retxaz edo, hauek badakate tarte bat, justu gabian, kamioak pasa baino lehen, hor bota berda. Hauek ez, hauek bota daitezke edozein momentutan. Bai, eta, bueno, izena emateko, sistema honetan zein behar da. Bueno, daude, hiru forma da. Bata da, jokogarbia.donostia.org web horrian sartu, hor dago formulario bat, oso erresa, hor jarri behar da helbidea, karnetaren izena, eta lau datu gehiago, eta automatikoki
bidaliko dizute tarjeta, eta banatzaile batek eramango dizu etxera, kontenedorea eta lehendabiziko poltsak, lehendabiziko birroiuak, bai? Ezka daite, bueno, hoi da lehendabiziko forma. Internetekin oso trebea ez baldin bazehazti, edo nahi ez baldin bazute, 010 telefonora deitu, eta ahoz egin dezakezue inskribapena. Teknikari bat egartzen ditu datu guztiak, eta gauza bera, hortikan bi hiru egunetara jasoko ezute txartela, eta eta kontenedore guztia jartzen dianean, norbaitek eramango dizu etxera, zera kontenedorea. Ez bazaude, utziko ezu notatxo bat, pasatzeko beste egunen batean. Eta beste hirugarren aukera da ikusiko duzu segurazki hemendikan karpak edo alako karpa informatibo bat eta karpa hontan egongo dira pertsona batzuk eta nahi badute area hurbildu eta datuak eman eta bereiekin go dizute inskribapena. Demagun hiru forma hauek daude, interneten bidez, telefonoz edo pertsonalki edo jun zaitezke ere udalinfo bulegora eta nere pertsonalki lagunduko dizute. Zuk egin zenun eta inskribatu eta ez dezu jaso? Bale, orduan bukatzerakoan eman izena besedez eta guk bai, eta ez esan dizute? Ah, zentron bizizea. Bale, ez que zentroan oindikan ez dago despliega eginda. Claro, zuek eman dezakezue izena nahi dezute momentuan, baina oindikan bakarrekan desplegatu dia amaran eta grosen. Orduan zentroan jartzen dianean kontenedoreak orduan jasoko dezue dana. Bai, hori da gauza, bai, bat alako txarreta baten, etorri izan grosera, etorri izan Miracruz, bai, uliatikan pertsona bat zure egoera berdinean, bai, klau, ezke, oindikan ulian ez dia jarri kontenedoreak, eta kontenedoreak jarri arte, ba, pentsatu zan tonteria, komila artean bidaltzea material guztia eta informazio guztia ez erabiltzeko, oztopo egiteko etxean. Horretikan jaso bezin pronto zentroan jasoko ezu informazioa. Eta zentroan ere ingo dugu txarleta, dago kion txarleta. Eta ze bota daiteke? Zer bota daiteke kontenedorean? Ez dizuet erakutsi txartelak, baina izena materakoan jasoko ezute alako txartel bat, letxuak, kortxuak, arrautzak eta alkatxofak gertzen dian, eta txetikan izena besterik gabe. Hau edo zen momentutan eraman dezakezuek karteran, hor pasa. Galtzen baldin bada, egin berriro eskaera, eta beste kopia bat bideleku izute, eta doainik da ez dago inolako problemik. Hombre, egunero galtzen baino zuz, suposten ez da azkenean, atentzioa dituko izute, baina prinzipioz ez dago problemik. Eta bi hiru pertsona bizi baldin badia etxean, eta guztiek behar baldin badute txartela, batzutan batek ateratzen du, beste batu, ez dago inolako problemik, kopiak iteko. Dana konputatzen da, elbide berdinean, ez dago inolako problemik. Zer bota daiteken barruan? Hemen dago bideo txiki bat, baina ze bota daiteken logikak diona, zene, organiko den guztia. Adibidez, landare jatorria duten hondakinak, fruta, berdura, lekariak, zuritzen dugunean, edo barrukoa, horra agertzen da alkatxofak, egozita edo egozik gabe, zene, gordina izan daiteke, edo izan daiteke, sobratzen da narrosa, adibidez, sobratzen da purea, edo zer gauza bota daiteke. Frutu lehorrak ere, bota daitezke, berdin dio, dan-dan-dana onartzen da, egozia edo ez egozia. Hemen, adibidez, landare bat etxian eta hiltzen baldin bada, lehortzen baldin bada, bota daitezke. Hemen bideoan bereizten du landarea, lehorra, eta lurra, dana batera bota daitezke. Ez dago inolako problemik. Hor makinak buelta eta buelta ematen diote, plantan, eta desegiten da. Ez dago inolako problemik, dana onartua da. Animalia jatorria duten hondakinak. Txorizotik, oioa eta berdin dio dana. Ezurrak, berdin dio tendoia, berdin dio azala, berdin dio dana. Dana bota daiteke barrura. Hor, ikusu, sobratzen da noiazkoa, arraia, dana erabiltzen ez baldin bazute fume egiteko, barrura. Arraultzak ere, arraultza prinzipioz materia
minerala da, kaltziozko karbonato, baina onargarria da. Dana onar daiteke, dana nastutzen dalako, ez dago inolako problemik. Gaina, kompost, ateratzen den komposta kalitate honekoa da. Eta gero esnekiak eta derivatuak ere, bai azala, bai sobratzen dana, gogorra geratzen baldin bada, nahiz eta usteldu pixka batzuk, berde kolore hori hartzen duenean, ez dago inolako problemik. Botatzen da, eta dana txikitzen da, eta beristen da, eta erabiltzen da. Eta gero adibidez, erabiltzen baldin badute, ba, paper bat, eta zikintzen baldin badute olioarekin edo saltxarekin, paper hori jun daiteke. Paper azkenean da zelulosa, zuhaitzetatik ateratzen da, ez dago inolako problemik botatzeko. Papera garbila baldin bada, ba, hobe kontenedore urdinara botatzea, baina pixka bat ola zikina baldin badu, ez dago inolako problemik hor botatzeko. Arraultzak edo barrukoa zikina baldin badago, kafea, infusioak, te, kamamila, alako poltsatxoak ere, grapa kendu, alba dezute, metalesko grapa baldin badu, eta dana barrura bota. Inkluso filtro ere papereskoa baldin bada. Madalena, irinia, txokolate, kortxoak ere, kortxoak ateratzen dira artelatzeko azalatik, del alkornoke, eta orduan ez dago inolako problemi. Materia vegetala da, dana barrura. Inkluso etxean moztutzen baldin badute ilea, ilea ere organikoa da, jun daiteke, azkazalak. Batzuk botatzen dituzte azkazalak, ez dago inolako problemik. Dana da materia organikoa, orduan ez dago inolako problemik barrua azaltzeko. Maskotaren edo txakurraren ilea, bueno, bota. Txotxak, egurrezkoa, txikia baldin badea, ba, bota. Hombre, ez bota alako egur puska, pues, porque denbora gehiago behar du usteltzeko eta komposta sortzeko, baina zati txikiak zerratik ganez. Baina, oso importantea, bakarrekan poltsa kompostagarriak, solamente bolsas kompostable, plastikoa, papera eta beste elementuak, bueno, kaltetzen dute. Ordutegi librea, astean egunero eta nede zuten ordutegian. Opa, eta informazio gehiago barrenia zute, hor dago telefono bat, hor dago pertsona bat, beti zai, ba, aizu, zalantza badakat, hau bota daiteke, ezin da bota. Mesedez, bukatu zaizkit hau, horre ongo dia pertsona bat. Edo bestela posta elektronikoa jokogarbia@donostia.org. Eta onaino ni kontatu nahi nuena orain zuen txanda da galdera baldin badazute, argibide gehiago behar baldin badazute, mesedez esan lasai eta ni saiatuko naiz kontatzen edo azaltzen edo argitzen. Barrura, bai? Ah, bai, galdezen diate, zera, txirlak eta almejak eta mejilloien, muskulloen, zera, bivalboen eta mariskoen, bai, barruan, prinsipioz da karbonato kalzikoa, arraultzan azala bezala, hombre, jende guztia botatzen behar dugu egunero, kiloka eta kiloka azkenian ez, baina onartzen da, porque izango da oso porcentai txikia, urduan ez dago inolako problemi, txikitzen da, eta azkenian lurra, naturaren lurra, horrek ere badaka materia minerala, orduan aberazten du komposta eta kalitatea onaterako da. Orduan bai, ez dago inolako problemik, otarren eskinak, gambak eta alakoak, gehi alako itxaskinak edo marisko hauek. Bai. Parketu? Bai, galdetzen du aber beti poltsa barruan. Txau, ez dakar mikrofona pasatzeko lasai. Komoditateagatik, hobe. Ezenet, erosoagoa da, eramateko. Bestela, eskutan, bueno, eraman dezakezu. Ez dago inolako problemi, porque kontenedore osoa bolkatzen da. Gero noizean bin ere, ez dakitze maizta esunez, baina garbitzen da barrutikan, batzutan demagun laranja azal asko botatzen bine bazu, eta etxean, demorazko azkenean, azten da biguntzen poltsa, eta azkenean hortikan ateratzen da zukoa, ateratzen da ur hori, eta, bueno, orduan kontenedoreak ere garbitzen dira. Ez dago inolako problemi botatzeko esku sola, baina hobe da poltsan eramatia, bai. Depende, ze botatzen duzun. Botatzen mani bituzu adibidez fruta lehorrak, intzaur zalea zea. Eta unero botatzen duzu, horrek volumen asko daka. Baina ez daka zukurik, orduan poltsak ez du asko pisatuko,
beteko da, baina aguantatzen du 3-4 egun, lehorra dalako. Arraina jaten baldin badezu, dauzka ezurrak, espinak, eta idana, zulatu ditzake, eta azkenan zumoak aterako dira. Hor ez dago arau bat, ez dago regla bat esateko bi egun, eta gero bota, ez, zuk ikusi. Bai, bai, depende ze botatzen dezun, bai, bai, oso purea, demagun, purea botatzen duzu, bure botatzen duzu, eta azkenean poltsa bigunduko da, aziko da biguntzen. Preparatuta daude oso epe motzetan degradatzeko. Don, klaro, izaten behar zu, aste bete bat, eta dana botatzen behar zu urtsua, botatzen behar zu likido asko, azkenean desegingo da. Logikak ikusiko zu, lehen da biziko astean, ja, kontrolatzen duzu zenbat denbora izan, usaiagatik etxean, baita volumenagatik. Batzutan botatzen zu gauza asko, eta betetzen da poltsa, baina aguantatzen du, ba, botatako gauza, pues ez dialak usteltzen, ez? Ba, frutu lehorrak, ebiz edo kortxuak, ez? Izan duzu fiesta bat, eta kasu kortxu pilo bat, bueno, ba, botatzen duzu, eta aguantatzen du. Edo, pertsona bakarra, edo lau, bost, sei pertsona bizitzea, ez da berdina, ez? Horrez dago inolako problemik, poltsa gehiago eskatzeko. Are gehiago, interesgarria da, eta sistema informatikoak jasotzen dute. Ikusten du zeintzuk dira produktore handienak eta zeintzuk ez. Eta horrek erkatzen du erroldarekin, zensorekin, ikusteko azkenian, nun behar dira poltsa gehiago eta nun gutxiago. Ez? Adibidez, ba, pertsona bat bakarra baldin bada eta egunero 7 poltsa botatzen baldin badu, pues, bueno, hor zerbait arraroa dago. Bai. Bai. Horretarako da golako beste... Bai. Galdetzen du zergatikan olioa ezin da bota. Alda, bota daiteke. Bota daiteke. Zergatiken, azkenean... Ez, kalterik ez, baina azkenean urtuko du poltsa. Eta nola horretarako jarri dan beste edukiontzi bat, laranja, hain zuzen ere, hobe da ba, beste frasko baten edo beste botella baten betetzia eta horretarako. Zertarako bi desberdinak hartuko dutelako. Ez da kaltegarria. Bai. Bota daiteke, bai. Bota daiteke, porzentai batera, bai. Osa, 80% olioa baldin bada, orduan ez da komposta izango, baizik eta fritanga bat, ez? Baina, bai, bota daiteke, materia organikoa da. Naiz eta erabilita, materia organikoa da, bai. Zer da maniatutako? Egozia... Bai. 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 Bai, etxean gertatzen dena da bai. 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 Bai, txon, utzi hau erantzuten eta gero bestela nastuko ditut eta nire burua ez da horretarako. Bai, ondo oso, eta gainera eskertzen dira, gertatzen dena da, etxeko komposta egitea eta komposta industriala egitea prozesu ezberdina dira. Bai, etxeko komposta azkenean dira, ba, alako, bueno, kaja, pues, dakit oso ondo nola definitu, eta barruan zuk mugitu behar dezu eta da, zure lorategian dauden eskiomorroak sartzen dira hor eta egiten dute. Prozesu industrialean beste prozesu botama da. Dia zilindro handiak eta hor sartzen dira aireazioa beste batekua da eta nastutzen dian porzentaiak ezberdina dian. Eta gaina aireatzeko. Hor ez da fermentazio egin. Hor eten egiten da fermentazioa. Ez egiteko
digestioa, baizik eta beste forma bat egiteko. Eta gaina area botatzen dira deitzen dana estrukturante, diala adarrak eta poda restoak eta ondoakien eta lakuak, eta horretik orekatzen da, ez da inolako problemik. Olioarena, arrazoia dezu, olioa botazkeo lurrera, zuzenean jungo dira akuiferoetara, eta akuiferoetatik, eta kaltetzen du. Bai, baina prozesu industrial hontan botatzen baldin bada olioa porcentaia txikia izango da, jende guztiak ez du botako horretarako jarri dira beste edukiontzi laranjak, hor ez dago inolako problemi porcentaia txikia dalako, eta precisamente ba, alako tanborra hundietan egiten dianez eta prozesu industrial egiten dianez, hor kaltea ez da egiten. Ez berdina da prozesua etxeko kompostadora txikietan eta prozesu industrialetan. Ez berdina da eta digestioa ez berdina da ere. Horretik, hor bai bota daiteke, ez baldin badaia kuboka. Esan ez dago inolako problemik. Bigarren galdera? Bai. Bai, onura hau deitzen da ulertzen de baina bilatzen aintzan hitza da txutxumutxua nunbait baina ez dago ez daka oinarria esan nahi dut. Zure kasuan badago beste kanpaina bat, ez dakit jaso dezun zuk folletu hau, baina da etxean komposta da, zuk egiten dezuna. Eta azkenian, egia da, ondakinaren ordenantza reformatu nahi dela, eta ikusiko dela, porque azkenian pleno osoa, hau da, talde politiko guztiak ados jarri behar dira ikusteko zer egiten den. Fase hontan ez daude aurreikusita hobekuntzak edo beherapenak edo errebajak edo alakorik ez. Fase hontan bakarrik eskatzen zaio jendeari borondatez egitea hau. Ezer gabe, ezer jaso gabe, esan nahi dut. Bai etxean komposta egiten dutenei, bai aukera hori ez daukatelako, ez daukatenentzat eta horretarako kaleko kontenedoreak erabiltzen dute. Printzipioz, hau, ideia egitea musio truk, eta informazio guztia jasotzen da ikusteko populazioaren ze porcentaia egiten du, zentzuk ez dute ondo egiten, baina ez dago alako trukatzeko dirua, bai berapena, bai onura. Hori nunbait ezaten da, baina printzipioz ez dago ezer aurreikusita. Ez zuretzat ez betzen da, baina nik ulertzen dut, ni zurekin bandator, eh? Irakurri duzu periodiko baten, behar bada, baina ofizialki, segurazki ez duzu inun irakurri hori. Bai, hori da mitos ciudadanos, biltzen dianek. Bai. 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 Zuk pentsatu, onura jasoko dezutela indirektoki, esan nahi dut. Hau, jende asko egiten baldin badu, azkenean, udalak dirua gastatu beharrean zabortegietara edo erraustegietara bidaltzen zaborra guztiak, dirua irabaziko du saltzen komposta. Edo behintzat gastu hori ez du izango, beraz, izango du, bere aurrekontu nagusian, izango du diru gehiago beste goza batzuetan erabiltzeko. Orduan, onura, bai, bueltatu da. Gero, beste goza da, onura pertsonala, ni pertsona, izena bizanarek honekin, jasoko dut, beherapena, nire tasak ordeintzerakoan, nire zergak ordeintzerakoan, hoi oindikan ez da kontemplatzen, hoi oindikan ez dago ezer. Beste goza da, hortik handabilen txutxumutxuek zedioten, ez? Baina, printzipioz, gaur egun, edo behintzat ordenantza erreformatu arte, eta ez dakit ordenantza erreformatzerakoan zer atrako dan, porkir politikariekin behar dute, eta ni zorionez edo zoritzarrezen naiz politikaria, orduan, hor ikusiko da, zer dan, eta horren arabera bozkatuko dezue politiko bat edo bestea. Baina, printzipioz ez da horre ikusten etekin ekonomikoa. Bai. Nik ulertzen dut, egiten baldin bada, txalotu behar da, bai etxian egiten dutenak, bai besteak, baina nik uste dut, azkenean eta hoia nire iritsi personala ez, hau ez da egin behar, nun baite,
sari bat lortzeko, hau egin behar dalako, eta azkenean, hau egin ezkeo guztiontzak onura izango dalako. Hoi da, baina hori da, jan ere iritzi pertsonala. Baina, baina oso, oso interesgarria zure, zure sunarketa. Markatu? Bai. Badagola? Bai, bai, bai. Baina, kasu honetan... Bai. Bai, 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 ez, ni, bai, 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 badakit, bai, gaina deskontuak etortzen dira udaletik, eta beste batzutan foruak ere laguntzen dio behar bada ez deskontuak egiten, baina bai material guztiak eta ekastaroak duainik eskaintzen, eta berdan kompostadoreak eta ekastaroak. Donostian, Donostian kokatzen hain, zene, Donostiko udalaren kanpaina da hau, eta horretik Donostiaren izenean, eta Donostiako eredua planteatzen nahi naiz, kontatzen nahi naiz. Bai. Baina bai badakit leku ezberdinetan beste modelo ezberdina daude. Ah, bai. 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 Ez, eta gaina aguantatzen dute egun batzuk. Bai, duela urte batzuk egondu zen eztabaida teknikoki, eztabaida bat, aber hobe zen sukaldatik pasatutako janaria bai edo ez. Azkenean sukaldatzerakoan, esan gosterakoan, ba gatza botatzen diozu edo beste elementu batzu botatzen diozu, eta berbada kompostaren kalitatea jaitsi daiteke, bai, igual gatza gehiegi baldin badago edo. Baina, bueno, egin zian proba ezberdinak eta azkenean kontrolatu zian berdin zaiola gordina edo kozinatutako materiala. Printzipioz, kompostaren kalitatea, ona, zan beste gauza badan, egia da, azkarrago usteltzen da poltsan, zure zukaldean, kozinatutako, zukaldetik pasatutako elementuak, bai? Baina, bueno, hori azkenean azkarrago atratzen duzu, zukaldetik kontenedorera, eta ez da inolako problemik. Kompostaren kalitatea behintzat ez da aldatzen, oso onateako da. Gaina, orain arte egindako frogakin, grosen eta maranin zuzen ere, ateratzen den komposta oso kalitate honekua da. Hori esaten dute teknikariek. Hortik, bai, barkatu. Bai, printzipioz, naturala bada, bai, naturala bada, eta kantitatea txikia, betikoa, olio bezala, badlin bada, bai, barkatu, galdetzen du argizaria, argizaria, aberre, bota daiteken, printzipioz organikoa da, erleek ekoizten dute, beste gauza bada, sintetikoak izatea, parafinatik nazita baldin badaude, en fin, txinoetan erositako kandelak, pues, en fin, jatorria ez dakit oso ondo nolako izango danez, baina, hortako zute bi aukera, bata, enaiz fidatzen, eta nahiago botatzea restora, edo bestela, bai, badakit nun erosi deten, eta badakit egiazko argizaia dela, eta orduan bai botako dut, zera, marroira, marroira, baina bai, printzipioz argizaia naturala baldin bada, materia organikoa da, ez da, parafina ez, parafina petroleotik ateratzen da, eta orduan hori ez da bota behar, inondik inora. Barkatu, ez dizut entzuten. Bai? Bai, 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 noski, noski. Bai, nik egia esan, egin detenean, azkenean, haber nolako izango den, espazioa, niri bai, egia esan, geratzen dana, frakzion resto ditzen dana, oso murriztua geratzen da, oso geratzen da lau gauza, eta egia esan ez du ez da kubo behar da kajita bat, edo tetrabrik baten, eta hor botatzen da. Materia organiko gehiena, alako kuboetara dihuana. Tau da, nik etxian detena, baina txekilagoa. Modelo ezberdina daude, batzu dauzkate rejilla, beste batzu diagoa, beste akarratuagoa, baina, en fin, hau da, jasoko ezuten kubo ofiziala, nun baita. Ba, zentrua da urrengo fasea. Asko jota, esaten dute, kainaren, kontenedore berri hauek ez dira, kontenedore hauek ez dira horrekoa bezala, ez jarri berdia zerraia magnetikoak, probak egin, test batzuk egin, eta horrek aste bat, bi aste behar dira.
Eta ordun ideia da Donosti oso osoan bukatzea ekainaren bukaeran, ustailaren hasieran asko jota. Ordun orain apirilan ikustuta hasiko diala, no Manu, ahora empezaron a poner todos no, pero en el centro en mayo es son los siguientes, egia centro eta san fase hontan. Ordun segurazki orain maiatzan jarri dute. Arazo batzuk izan izaten nahi dira hornitzaileekin, ez dutela ekartzen garaiz, osea kontenedoreak eta gero prueba ezberdinekin behar dira zerraiekin, baina segituan suposatzen da hilabete hontan bihar sartuko den hilabetean jarriko dutela hau da maiatzan. Bai. Galdera gehiago, bai. Bai eta ez, esan nahi dut, bota daitezke kristalezkoa, bueno, beirazkoa, eta bota daitezke plastikoa edo tetrabrik bat, edo nahi desuna. Ah, bai, perdon. Bai, galdetzen dit, oliotaz edukiontzi laranja hauetan, haber bota daitezken kristalezko potoetan olioa, eta haber puskatuko den odez. Bueno, barrutikan, ontzi hauek dazkate bainera moduko bandeja ondila. Orduan, botatzerakoan kristalak puskatzen balda ez dago inolako problemik, olioa ez da kalera aterako, geratzen da barruan. Baina, portzentaia nagusia plastikozko potea dira, orduan, kristalezkoa potazkeo, nunbait rebote edo mugidu egiten du. Hori, enpresakue kontatu zidaten... Bai, bai, puskatuko dala eta... Ez, lasai ez da puskatzen, nunbait gehiena... plastikozkoa dialako eta orduan rebote egiten du, rebote, fisikata amortiguazioa egiten du, baina puskatu ezkeo ez dago inolako problemik, ez dalaterako. Gero enpresan, egiten dutena da, enpresak egiten duena da, ireki kontenedoreak, atera bainera hori, botez beteta, jarri beste bat, beste berri bat, beste bainera berri bat, eta itxi. Eta eramaten dute plantara, eta han plantan pertsona batek juten da, eta nik ikusiet, juten da bere izten. Plastikoa ireki eta honea, kristalezka honea, ireki eta honea. Eta orduan pertsona bat fizikoki bere izten ditu plastiko eta kristala, eta horretik gero berziklatzen dituzte bereiak ere plastikoa, garbitzen dute plastiko eta kristala, eta berziklatzen dute. Eta tapak ere, bai, dana bere izten dute enpresa, dia manual, manual, gero bai dakate beste makinak, olio trazio behiteko, baina separazioa berizketa eten dute makinan. Galdera gehiago, zarantza gehiago? Bestela gogoratu, telefono, hortzegon telefonuan eta interneten beti. Jun baino lehen, galdera bat, galdetu nahi nizuen nola enteratu zehazte hau egongo zala, prentxan, interneten, kartelak, pixka bat guk ikusteko? Markatu? Poster bat, kartel bat, denda baten. Parketu? Ah, oso ondo. Bagera, kartelak, besteek? Prentxa, kartelak, prentxan ere. Jaso dezu posta elektronikoa, zeinek bidalita, parketu? Ah, kultura elkartea, oso ondo. Porque guk elkarte guztiei bidali genien informazioa pixka zabaltzeko alako ekitaldiaren nondin orakoa. Bai. Ez dakit, jaso desun. Bai. Guk... Bai, guk aztebetero bidaltzen dugu boletina. Bai, baina boletin hortan ez dugu jarri. Jarri dugu gure weborrian eta udal weborrian ere badago. Behar badazuetako norbaitek ikusi du udal weborrian. Bai, weborrian ere. Bai, ez, boletinan ez, porque gauza ezberdina da. Bai. Ba... Ez badago ez erregeio. Ezkerrek asko benetan etortzagatik eta disfrutatu biharko jai eguna. Bai, nik bai ingoet, ezkerrik asko. Folletuak kanpoan utzi ditugu, behar baldin bazute, jasuz, oso ondo, ezkerrik asko.